Itzordu huts egin ezina bestazale anitzentzat. Arratz guzi, zazpiontan, Jacques Port plaza mutxikoen dantzatzeko toki oberena bihurtzen da. Dantzazpi deituriko itzordua karrikaldiaren baitan. Plazer handi bat hemen etortzen gira plazerarekin, biziki pozik gira, urte guziz txikidanik hemen etortzen gira. C'est un plaisir et voilà, ça me met du baume au cœur. Et les fêtes, voilà, c'est populaire, c'est que du bonheur. Leinua txarangak erritmoa emaiteko usaia badu orain plaza untan, aurten karrikaldiak 20 urte ospatzen baititu. Mutxiko, dantza ikusgarri, kantu, garaian hainbat elkarte batu ziren euskal kultura biziarazteko Baionako bestetan. Hori zen, helburua, momentu batetan nun etzen biziki modan hori, eta eranezake behar gaizki ikusia ere, edo prudentzia anitzekin ikusten zena, baina orai ikusten dugu hala ere argasta bat duela, jendia posten duela, behar da indar hori egin, ekarri, eskaini, eta jendia hor da. Urtero programa aberastuz doa, 40 bat animazio orotara bostegunez eguerditik gauerdi arte, hemen Kreselak taldearen kontzertua, kanboko emazte talde bat kantuaren amodioa partekatzen duena. Gehienak gira lehengo eskubaloi taldekoak, eta zer proposatzen dugu, guk maite duguna, pixka denetarik, gaur euskaraz aritu gira, baina inglesez, espainolez, beste hizkuntzetan ere. Karrikaldi, arnaz gune bat bestak euskaraz ere bizitzeko.